Turkiatik ezagutzen ez zenituen 7 gauza kontatuko dizkizu. Istanbul bi kontinenteetan dagoen munduko hiri bakarra da. Hiriko zati bat Europan dago eta bestea Asian. 10 minututan kontinente batetik bestera bidaia dezakezu metroz edo ferriz. Europan biztanle gehien duen hiria Istanbul da, 20 milioi biztanleekin. Turkiako hiriburua Ankara da, baina pertsona askok pentsatzen dute hiriburua Istanbul dela, hiria asko handiagoa delako. Gran Bazarra hiriko toki turistikoenetako bat da, eta honen tamaina 45.000 metro karratukoa da. 4.000 denda daude eta 20.000 pertsona lan egiten dute bertan. Hemengo ura ez da potablea, beraz mesedez ez edan ura eta botillak erosi. Ile transplanteak egiten dituzte klinika asko daude, horregatik gune turistikoetan operatu berri den jende asko ikus dezakezu. Kaleak katuz eta txakurrez beteta daude. 2009tik Turkiako gobernuak zigortzen du txakur edo katuei min egiten dienari edo janariak entzen dienari. Estan neren txiste bat, tau hartzerako altxazu. Gorrian ez dago zutondorik ez amatxorik. Neguan itzuliko naiz, beti da garaiz. Honezkero konturatuko zinen Miami danetik eiteko aukeria dauela. Aurreko asteburuen nire bertako lagun batek irisa zuretik ikustera eraman ninduen, bere avionetia preparau eta airera urtenaz. Guztiz desberdina da goiko perspektibatik, itxasua, hondartza eta edifizio altu guztiak totalmente desberdin ikusten die. Baina gorputza adrenalinaz beteta ordu bete ibili ginen bueltaka, lekuak ezagutzen eta ederra izen zen. Bilakatu da goizeko seitan, neguan itzuliko nahi. Gaur kontane bai, nire pixukide Dani hartu eta bik hemengo zentro komerzialea joanga eta reto bat indu. Eta izan da, berak nahi lau arropa aukeratu behar izan dizkitela eta ikaranun abertzertzen ere pixukidek aukeratu batzina. Así que guazen ikustea zer den berak hartutakoa. Ematen dugu handik ez dakitela non sartu nahi zen. Bale, probatut izango zena look de fiesta, nire pixukidek aukeratu ditena. Sinceramente, ere etze gustatzen, bate, baina nire pixukidea izateko ongi portatu da. Bueno, pues hau erabaki du, jarri badarratera. Etzit bate gustatzen, baina altzen okerrago portatu. Bale, gero aukeratu dut bigarren hau, supuestamente honekin juerra ateatzeko ni. Bale, hirugarrena, normal ateatzeko. Sinceramente gustatzen zaizkit, baina kriston bega dut hemen, hasi que guazen laugarrena probatzea. Eta gero jaztago izango zen azkenekoa. Ez zeitera gustatzen minenun jarriko. Probatu ditoten aurreneko galtzak erosi ditot, eta oikin gelituko nahi. Así que espero dut asko gustatu izana. Aurrekuen Habana eragutsi nizuen eta oingo hontan bi herri txiki eragutziko izkizuet, Trinidad eta Viñales. Viñales, Kubako iparraldin daun herri txiki bat. Bertan daun naturaleza eta bertan sortzean mikroklimatiken oso ezagune da mundu izean. Mikroklima hori onena da puru egiteko, horretiken Viñaleseko puruek mundu zehar oso ezagune di. Eta guk Viñalesen puru nola egituen klase bat jaso genuen. Puruek nola egituen ikasita gero bazkaltzea jo ginen, eta bazkalostien Viñaleseko kobazulo batea jo ginen. Kobazulo honek Cueva del Indio izena du, eta dakeen berezitasuna handiena barrundakeen errekatxu da. Errekatxu hortatiken barkun ibiltzi dago eta oso politia geratzen. Kobazulotik atata gero mural dela prehistoria ikustea jo ginen. Hau, Fidel Castrok agindu zuen itie eta bertan animalien evoluzio ikusi leike urtiketan zehar. Gauein viajatzi erabaki genunez, urrengo une Trinidaren hasi genuen. Goizin goizo, zaldeien eskurtziloak egin hartuta,
Eta eskultzio hontan ordu betetxo bat inda gero Trinidadeko kaskada jolillo bat egizte zen. Kuban, oindik parranda ikin gabe geudenez, erabaki genuen Trinidaden ateatzi parranda. Kobazulo bateko diskoteka batea jun ginen, behin jun gabe dela olako batea, eta egune olaxe bukauzaten magera. Gaur nire urtebetetzea da eta pizkotzu bat egingo dut, jogurta erabili beharrean eskirra erabiliko dut, ea nola urtetzen den? Lehenengo bol batean arrautzak jarriko ditut eta ondo nahastu. Ondo nahastuta daudenean, azukra gehituko zet. Ondoren, eskirra botako zet, kasu honetan sagarrezko eskirra da, eta ondo integratu. Integratuta dagoenean, irina eta lebadura pur bat jarriko zet. Ondoren sagarra moztuko dut, eta dana ondo nahastu. Bukatzeko, labean sartuko dut, 35 minutu gitzu gara bera, eta voila, behitxu zelako sagarrezko eskir bizkotza. Gaur, egun bat pasatuko duzuen irekin, oso produktiboa izan dena. Goizeko 8:00 autobusa hartu dut klasera joateko, eta ordu bateko bidaia izan da, ze trafiko asko zegoen. Klasera 15 minutu berandu heldu naiz, baina justo gaur ez zegoen arazo handirik, ze ez genukan berez klasea. Ilustrazioko proiektu batean lanean gabiltza, eta irakaslea klasean zegoen zalantzak erantzuteko. Klasea amaitu ondoren lagun batekin geratu naiz kafetegi batera joateko eta bertan lan egiteko. Hiri honetan oso ohikoa da kafetegi batean sartzea eta bertan dagoen jendearen ehuneko oso altu bat lanean ikustea. Eta arratsaldean beste lagun batekin geratu naiz meskita bat bisitatzeko. Zuregan zintzilik dauden sokatako baten orekan isilik lokartu nintzen. Batzutan pentsatzen du neguan inaizela eta gero ulertzen du. Ameriketako Louisiana estatuko hiriburu da New Orleans, Mississippi errekaren ondoan. Urte askoz kolonia frantsesa izen zen, eta arkitektura eta kalien izenetan igerri leike hori. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera. Jazzaren jaioterria dela esaten dabe asko. Musika kale guztietan dau eta artista askoren bizilekua da. Hiriburua bere festival musika eta janariagatik da ezaguna batez, baina bertan jaietako eta hasitako artista ezagun askogatik bai bada, adibidez Louis Armstrong edo Mari Lago. Belarrira goxo esan zenidan. Nere Erasmuseko esperientzia bukatzen nahi da eta ondo aprobetxatzeko Kuba etortzi erabaki. Kuba, ze polita Kuba kantuetanok zeutze du eta hori aldan ikusteko Habanako kalieta etorri naiz. Habanako kalieta jau eta ja hasieratik irantzen batezu bertan dagoen xarmie eta Kuba zeoze espeziala badu. Kubako kalietan 3 eratako edifizio ikusi leike, Kubako historien arabera, lehenak kolonialak, Kuba Espainia ezan garaikuek, bigarrena estatu batuek Kuba kontrolau eta bertan itzitun kasino eta hotelak, eta hirugarrena komunismoa jau eta sovietar estiloko edifizioa. Gaue iritsitako oso argikak genuen zen lekuta jungo ginen, Kubako Kapitolioa, hau gauez oso impresionanti geratzea eta gaina Washingtoneku baino hau dio. Honen ondun Gran Teatro de Kuba dago, bertan ikuskizunek emate izoine, baina guk ez genuen aukera egiten barruta sartzen.
Hurrengo goizin ez dago eta Plaza de la Revoluzionea jun ginen, hau munduko handikenetakoa da eta ezagune da Fidel Castro emate zituen diskurtsuak bertan. Plazi ikusita gero unibertsitate ikustera jun ginen, hau ni behin ikusi duten politena da, eta gaina Kubako jendik bertan ikasteko ez du bate ordaintzen. Eta egune bukatzeko Kubako hilerri famatunea jun ginen, hau Cristobal Colón izeneko hilerri da, eta haure ni behin naizen hilerri politena da duega. Bueno, ja, etxa bueltatzeko maleta iteko garaia jatu da. Jegu berri die eta horrek esan nahi du familiekin denboa pasatzeko momentu heldu dela. Orduan, nire pixuki da Iruñekoa denez, bi batea bueltatzen ga. Eta kriston odisea da etxa bueltatzeko bidea, ze egun guztia pasatzeu viajen. Goizeko 6etan tren hartzeu, Caceresitik Madrila. Eta Madrila 10 aldea jatu ondoren, bus estaziora joan barrau, bus hartzeko Iruña jateko. Baina hortako, denboa sobran ginunez, berabaki ginun oinez joatea, eta hola aprobetxatzen ginun, eta ibiltzen goazen einen, Madrid pixkoat ikusteu, biden harrapatzen duna. Gila Museo del Prado, la Puerta de Alcalá, eta gerore El Retiro. Eta El Retiron gelitu ginen, eta joku bat ikusi ginunez, eta denboa ginunez, jolasten gelitu ginen pixkoa. Gero ja, por fin, autobus estaziora jatu ginen, eta bus bat hartu ginen Soriarazina. Eta Sorian interkambian ginen, eta ja Iruña direkto joan ginen. Iruña azkenen atxaldeko 6etan aiatu ginen, 12 ordu pasabin zen viajen. Eta nire etorri zen bilet, eta gero ja Leitza etorri nintzen, eta familikin hon nintzen, gogo asko nulaia familikin eta launekin oteko. 4 hilabete daramatza hemen Islandian, eta oraindik ez dut eskatu kafe bat islandieraz. Beraz, zergatik ez challenge bat onartu eta islandieraz hitz egin hemengo pertsona bateaz. Eta kafe bat islandieraz eskatu? Ea nola urtetzen den? Eta lortu hot nere kaputzinoa, orain hau edatea eta bistetatik disfrutatzea.